Y para alguno que venga de bueltan Crusadekin zekin. Eta hemen ikutsi genuen gure Nafarroako erresuma maitagarri hau. Zenan gaude hauek pozik gaude gurekin, ez gaude pozik, pozik daude gurekin beraz, behar bada. Ez dakit gurekin egingo duten burruka edo ez, hauen kontra. Declarar guerra. Toledo. Eta ea bestela kargatuko dut berriz, lasai. Horemon. Iar, ai. Edo saietuko gara irabazten edo bake txuria egiten, vamos. Eta guia armadak batuko ditugu zuzenean. Usatzen dut baietz lagunduko digula, ez? Nago oso ziur, baina... Hau da Aragoikoa. Vale, zebez, Aragoikoa ez ez eta... Tono poder unirme... Que hijo de puta. Benetan. Eta hori... Joder, es que gaina tiro etxuri behar diogu. Aiei, osea... Bueno, saiatuko gara... Ustute... Zeme guztiak ezin dutan dituela, bai. Vale, saiatuko gara gure eskuekin konkistatzen, baina... Zaila izango da, Bueno, momentu zaiek, egin artean gudetan daude, beraz, principios... Pues les pago no pasar desaperciben. Qué majo. Orden etorriko zaigu, baina oraindik ez daude ordenak eta hori fastidioso potente bat da, baina bueno. 200 diru bidali digute Elisak, ez dago txarto, hori ondo etorriko zaigu. Hori ondo zurrengoko etorriko zaigu. Vale, ondo. Ia, Toledo lortzen badugu kastelari kentzeko, ostia! Txe, frena al carro. Uha, berreunekin... Hau ezek. Opa. Eta landa ere... Irumila dira eta guk irumila eskaz. Osea, haiek izango dira... Tola, 1008 eta guk 1000 eskaz. Si no aceptas pasar el código solicitados como ven ezin dugu cago en la leche. Cago en la leche, txarto hasi gara, Ez guk gure emakumeari Vale, mantenduko gara, Ea zer gertatzen den. Galduko dugu ziurazki, jakin dezazuen, baina bueno. Suertizkatekin mertzenarioak lan egoki egiten dute eta irabazten dugu. Baina ez dut uste, Norri da, zer gertatu da? Mariskal bat gardu dugu, nikauen. Ez galduko dugu, Bai, listo, galduta. El llamado de Navarra fue mutilado. ¡Buah! ¡Qué putada! Ez, galdu dugu. Ez que ezin dut... qué putada. Eta hain negatiban gaude, badakit. Ez que gaztelez badigu laguntzen kriston putada da, benetan. Jode putada gaztela. Eta guen sos. Eta zuri mutilatu duzute. Kago en la leche. Ez ka eta horrela denbora bota beharko dugu. Klar, Aragoi ez digu laguntzen, naiz eta tal, ez digu laguntzen. Eta gaztelare gutxiago, oraindik gutxiago egiteko haien kontra. Ez que...
Eta orain hauek lortu dute... hau. Osea... hau galtzean egingo dute eta... en fin. Mi hijo prefiere los mitos y leyendas a la historia. ¿Quién sobre mí? Papá, todo se ematen digu, historia. Un cuento para dormir. Nada de historias. A la fantasía. Nah, historia, Beto. No estaba muy seguro de que Ximena disfrutara de la historia que le conté. Pero seguí leyendo hasta que nos quedamos casi dormidos. Parece avergonzarse por mi elección de un cuento para dormir. ¡Ah, qué putada! Es que Beto... mutilatuta. Manko. Ja, edo mutilatua. Es que Beto nik uste, Beto historia eta historiatik ikastea eta alakoak. Imagino, oza, horre, fantasia mundura joan baino Beto nik uste. Bi. Eta hau dago, claro, ya ez da... ikusten lortu dute hauek, beren galtu dute eta egin dute Aragoiko erreinua. Balizegu erregea. Aceptar, bale. Gure eragina... zer dekogu... Tortosa y... Vale. Claro, momentuz herederoa, baina Tortosa eta bare zeratik ez dugu ematen... basilio baten bateri... Frenuno de Jimena. Oda gure emaztea. Ancho de Navarra, Mariscal de Navarra. Emango dizkugu nire bide sortu titula zendatu. Villa de Tortosa. Ez que gu behar du nire geratzen gara... Ez dizkugu emango aguantatuko dugu pizkatxo bat. Zeran dago, Gaztelako erregiaren... ikuspuntua gugandik, ondo. Ordun, orain bai egin dezakegula... hauen kontra jotzea. Eta lortuko dugu... haien laguntza. Por Toledo. Enviar. Vale. Ordun... gure armadak aterako ditugu. Eta ona. Eta horren bai lagunduko digutela. Bueno, ona hobeto. Por supuesto que honraré, eta orain bai, lortuko dugu Toledo. Hau da behar duguna. Hau da behar duguna, guztiz. Behin Toledo hartuta ja sartu gara ona, eta bar, pizkat, gauza da Gaztela esartzea indarra, baizik eta guk hartzea, penintsulan guk hartzea indarra, haien kontra. Vale, ongi. Hartuko ditugu hemen. Eta lehenik eta behin armada honen kontra joko dugu. Ea zuzenean datorren Gaztela laguntzera hor dator. Claro, eta noski, erregina bizirik atera behar da hemen, hor dago beste koska indartzu bat. Vale. Hartzen den Gaztela, porque guk bakarrik ezin izango dugu. Vale, helduta Gaztela. Ozen haien armadaren bila. Haien armada hilda. Frantzia. Venga, bizkor Gaztela, tío, Gaztela, tío, venga. Ay. Dio. Justo heldu dira. Cago en la leche. Armada guztia galdu dugu. Ongi. Eta egin dago Frantzia hauen kontra. Ez da ikusten dudanez. Ez, Frantzia orduan noren kontra dabil. Osea, zeu. Dabil, zera. Hauen kontra. Bueno, lasai guk. Momentuz deko gurtakseko reklamazioa eta bar, baina momentuz ez dugu... ondo Gaztela. Bainik ez, baina gutxi barru fijo baiotz. Ez ditugu ja soldadurik.
Ez dute diru gastatu nahi. Hombre, eskatu dezakezu gustatzen dut. Honek... Ez, itxuli behar du. Bai, hombre. Putada. Dirua itxuli behar du, beraz. Bueno, armadak matxakatzen duan erritmoan, hobeto. Hemen batuko gara. Konplotak eta bargero okupatuko gara guzti horretaz. Hemen ikusi, hemen ez. Prisioneros komplots. Bueno. Ez dira gure kontra beraz. Paso egingo dugu pizkatxo bat. Ondo, herrero bat. Antzo ahora tiene un heredero. Personaje muere. Ondo. ¡Alfonso! Aldatu, oso prondo dago aldatu aldi dugu izenak eta bar. Vale, orain gure inordetxari otorgar titula hacendado. Villa de Tortosa, enviar. Y otorgar titula hacendado Villa de Cervera. Otorgar. Eta holan, gure semea, bueno, nez eta bi bila izan bakarri, Uf. Oh, irabaziko diogu, ¿qué me estás contando? Qué bueno. Orain joango gara hauen bila. Vale. Orain batuz eskigula. Batu direla, egia esan da. Joango gara haien bila. Pumba! Pikutara. Eta orain hauen kontra. Hemen dator armada pizkat indartsutxo bat. Behin Toledo lortu eta hor dukatu bat, por cierto, usurpatu hor dugu hau, zenbat guztau egiten dau. Bale, gudan gaude, bale, orduan momentuz ez. Ez da zen hau usurpatzeko eta dukadu aia norbaiteri emateko, zuzenean. 6.000 gehiago soldadu hor, eta 8.000. Burruka porita. Baina, ziurazki guk irabaziko duguna. Zeren goaz investigazioetan. Saldeizak hobetuko ditugu. Gure infanteria eta hobetu beharra dago, bestela. Ongi. Zenbat egon, ama, 6. Hora, aukatoratu egiten badugu egia esan da. Oraindik ez du nartuko. Oraindik ez du nartzen, baina. Igual abantutuko dugu, hemen asalto bat botako diegu, eta holan ja hori bereganatu egiten dugu. Eta nik uste dut ja hori bereganatuta. Ja errendituko direla. Oraindik ez, que cabrones. Hendi burrukatxo bat edo irabazi beharko dugu. Venga, haien bila, zuzenean, efecto total. Eston matxaka eman diogu ya da, así que... Orain bai ornatuko duela. Hacer la paz, rendirse, sí. Listo. Vale, eta orain. Hori lortu dugula, pueden suporse 2 títulos. Hau usurpatua eta este da Ducado de Toledo. Kauen zin dugula... Ez hau da, joder, hau da usurpatu duguna, vale. Las, eren konpontzen dugu hori, demoremon. Txunez hau usurpatuko dugu, orain emango diogu gure korteko bateri, emango diogu Toledoko Hauneria, eske nahiago Todoleko egin ematea. Gure emazteari ez, emango diogu cortesano neria de otorgar título hacendado. Ducado de Toledo. Enviar. Vale.
Eta horrendik supatu dugu hau, baina, bueno, ez dugu dirurik eta deni abe izan beharko litzateke gurea, ja, eskoz errezago egiteko gauza. Bale, zelan dago hauen, bale, bi, oza, gainera hirsorian dago. Ongi, lortu dugu Toledo, ondo. Hori ondo etorriko zaigu aurrera gorein, pizkat tropak errekuperatu behar ditugu. Tasun baimenarekin, pizkat konprobatuko dut, zelan goazen grabatzen, zenbat denbora goazen. 5 minutu, bale, ondo. Ba, pizkat aurrera emango diogu, eta ea... Menik moztu diogu eta horrengo goa izango litzateke menik moztea, oza, hoen kontra egitea, ba... Portugaleko kontadua lortzeko, gero egin ala izango dugula Portugaleko... erreinua, baina ez dugu egingo. Eta, bueno, hemendik ere lortzeko eta lurraldetxo batzuk. Baina gauza da, ba hori, gaztelaren laguntza izatea, besteak beste. Emango dugu pizka denboratxoa momentuz. Dirua baltzen dugun bitartean gainera. Eta hauek hasi dira guda batetan suposatzen dute, hemendik Sevilla eta guzti hau lortuko nahi izango dute suposatzen dut. Triangelu gorri Suizar barkatu, ez triangelu. Aztela momentuz ordabil lasaitasunez. Vale. Ondo doa goza, ez doa batere txarto postu behar naiz. Egia esan deun da mairu bakarrik. Bueno, armada 1200 ez dago txarto. Urrengoko urratxe zengo ditzateke hemendik. Gaztelaria bide, espazioa ja kendu alizateko. Hau nongoa da? Tutia. Ditu 57 urte ja. Sí, yo su, por Dios, total. Complot. Anda, dicho. Mentía Garches. Si fallamos, podría declarar la guerra o ir a otra corte, dado que tenemos pruebas de que Menchi lidera un complot. A ver, noren kontra dago konplot hori. Ez da gure kontra, baina, bueno, Pelayo. Conde Pelayo de Cuenca. Egiten duten haien artean, benetan. Momentuz... ez dakit. Hor utxiko du, baina momentuz ez dut uste zer egingo dugunik. Besteak beste ez ditugulako soldaduak ez da dirua. Eta gure kontra, gure gana altzatzu egiten badira... Putadatxo bat da. Este asesino de Navarra ahora es mayor de edad y se ha convertido en una tejedora de redes. Ongi, hori ondo da, guzti hori ondo dago. Tuz hau, alde batera utxiko dugu. Gure arreba. Ongi. Eta hau, eskondu beharko genuke, baina honenik ezin dugu eskondu. Qué putada. Torra la señora enviar, encarcelar, concertar matrimonio. Ez, baina nahi dut. Bari, eskontzea beste... Horretu izango gure doleko norbaitekin egia esan da. Eta, behitu nire partean hartu nuen hau peskat horrela emateko eta lortu nuen Frantzia guztiagatik izatea... Zera? Osa, Frantzia osoa bere ganatu ahal izatea. Eta izan zen como un... What? Fuck? Frantzia guztia bere ganatzea izan lotxatekela hostia, Frantzia, Nafarroako erresumaren atal bat. Hostia. Izango litzateke benetan. Nik uste dut hasiko nintzateke lauren independientzen baten nahi. Akitania, ez dakizein, hau, estea. En fin, Leoi, zelan zaude zu gurekin lagun, oraindik hiru. Golkoa bete diru, golkoa bete diru. Lau, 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 sardina bakalau. Panteón, zapata baitia. Agarren, txekez duko. Beste zeme bat. Ongi. Gaina gole dolekoa, zeme ondo doa. Agarren, txekez duko. Ez duko preso Euskal Herria. Bala, osea, gudan dagoenez ezin diogu kendu. Ondo dago jakitea.
Gaztela ez dut uste ja askoz guda gehiagorik egingo dituenik. Ikusita guda edamo gula hemen... Humildad. Ikusita gudeko gula hemen frakak ondo jarrita. Ez dut uste gaztelazko egingo duenik. Igual harritzen nau, eta eso zer egiten du, baina ez dut uste. Ez dakidetan nora egiten duen mantentzeko Elo erreinuak desegin gabe. Suposatzen dut hau gora eginda izango duela gehiegi eta gero zuzenean erreinuak semeari emango dizkiola. Baina ez dakit nola demonte egiten duen. Antza. Vale. Ser. Una maronía para este. Todo título hacendado, o sea. Joes. Vale, incluir pormenores. Zenean, o sea, guk ez dugu... Eta hau, eskontzen saiatuko gara, ja, zuzenean, gure odoleko norbaiteken eta matrilineara eta urten gatik mesedez. Gure odolekoa norbait izango ditzateke la de Dios, topatzen dugun hortik, gure odoleko... Castellana. De Alto de Aragón. Vale. Enviar. Baina gure seme bat ja eskonduta. Eta bestea, hau, horrendik ezin dugula eskondu, baina bueno. Hor, dot behar ditugun gauzak kontrolpean hartzen. Zeran zaude lehoik lagun. Bi horrein, bueno, eskat gehiago itxanon beharko dugu. Behar bada horrengo saiorako ya el nacimiento, buah, azten dira ya el nacimiento de los asesinos, hauek dira zera, esango ditut orden militarrak ya azten dira ya agertzen, osea, orden militarrak ya agertzen azten dira. Benetan zeran zaude leon lagun, bi oraindik, bai, denbora dago. Dirua batzen gaude bitartean, hori ondo dago. Tropak ere. Gastatzen goaz. Puerta de matrimonio, Ah, vale. Matrilineal. Ez dut nartuko matrilineala. Bueno, berdin dago, osea... Duke de Aznar, ondo. Gure odolekoa da, beraz, ondo etorriko zaigu... Eskonduta daude, esposo. Si, eskonduta zaudete. Gauza rara gertatzen direna batzuta. Ezin dugu usurpatu orain titulu hau. Leoi lagun, zeran zauz, hiru. Zer da? Intervalo de cólera. Joder. Qué putada. Acciones peligrosas. Nek nahi dagoena da boterea, zehazki. Amenazas. Behar bada hau pizka bat Aznar jauna 2200 soldado. 1900 eskaz izango genituzke. Gutxiago, zurazki. Beraz, momentuz, egingo dugu hemen taktikatxo bat dera. Nongoa da, tipo? Duque de Aragón. Eta... Hona ekarriko ditugu, hor, presio pizka bat zartzen, ez da... Beste munduko ezer, behar bada errebokatu egiten diogu titulua. Usten. Eta gure kontra altxatu egiten dira orain. Vale, a ber.
zuek ona, zuek hor mantendu, eta zuek hemendik. Vale, zuek batu, eta ona etorri. A ber, nola egiten dugu hau. Gaiek dira ia 2000, ez 2100 dira haiek. Eta gu gara 1200 eskaz. Vale, ez dute laguntza eskatu nahi. Estela, esango digute ezetz, beraz. Noren kontra zida. Hostia, benetan! ¿Qué me estás contando, tío? Zin dut Gaztillaren kontraren armada egin. Hostia, tío. ¿Qué me estás contando? Ezin dut horren armadoren kontra egin, tío. Eta principio. Eta zer gertatzen da, claro, osea. Vale, egingo dugu gauzatxo bat. Ez dakit zenbat goazen, oraintxe bertan. Hostia, 26 minutu, madre mia. Moztu dut hemen txeretan eta ingo duna izango da rekargautu pizkat atxerago eta eskontxa hori ez dut onartuko. Horan ez dago gertatuko, suposatzen du, bale? Beraz, besterik gabe eta urrengo esan ikustuko dugu gara, elkar. Urrengo arte, agur!